Bari, Euskal Baleazaleak jontzian 1615an Islandiara, baleak harrapatzea, eta normalian beti udara pasate zuenan eta udazkenean buelta bete zen. Urte honetan pasa zen, temporada osoan eduki zuen, bale asko harrapatu zuen, eta ja ertetzea zijoazen egunan bezperan, ja barkuak eta dana prest ezkatenean, upelak bete eta koipez eta dana ondo jontzitaien. Ekaitza etorri zen, eta barkuak txiki dintzitun. Orduan, negu osoako Islandian geldi berri izan zuen, Baleazaleak. Zenbat pertsona zian? 80 piko. 3 barkutan zeuden. Gehienak Gipuzkoarrak, ezta? Bai, eta pilotu bat frantzesa, baina besteanak euskalduna zian. Kapitaina. Eta, kapitaina donostikoa zen, pilotua zen. Ezberdina dira, pilotua eta Bai. kapitaina. Pilotua itxasuan agintzeuna eta barkua manejatzeuna eta agintzeuna zein, eta joia lurre alatzeakoan kapitainak agintzeu. Orduan bari, negua pasa berri izan zuenan, eta negua dakigun bezala gorra da Islandian, eta hotza iteu eta elurra, eta jateko gutxi dago. Eta faktore asko izan zian, batzuk ez zian oso ondo konpondu Islandiarrakin, batzuk lapurtu dintzuen ardin bat beste jateko, bestelako liskarrak egiten zituen, eta bestalde batetik bertako magistratuak, eskualde hortako magistratuak, baleak harrapatzeko lizentzia saldu ziren euskalduna bai, baina berezitekan hortako eskumenik. Eta diru hartu zuen gaina horren trukian orduan. Bere trapitxeo ilun hori tapauna izan zuen, da entera usanean negu osoan euskaldunakan boltak abiliko ziala, pentsau zuen etzala oso ona izango bere reputazio antzako argitarateako balitz zeintzun, eta hori ere izan leke faktore bat, ulertzeko zeatik akau zituen. 31 euskaldunak. Eta bat bizirik erten zen, gaztia zan da iskuta bintzen, egur batzun azpian, eta beste denak akatzi zituen bitartean, behan txion zen iskutuan, eta bizikatea zen. Eta etxea bueltatu zen, ezta? Etxea bueltatu zen, beste batzuekin, beste kuadrilla bat zen beste Islandiako parte baten da horiek bizikatea zen. Hola izan zen. Vale. Muy bien.